Kaixo, nien naiz eta 3 multzoren trukoa egingo dizuet. Bolondres bat behar dit. Zu. Ni kartak botatzen dituan bitartean zuk karta bat pentsatu behar dezu eta gero esan ze multzoan dagoen. Ze multzoan dago? Honetan. Orain karta berdina pentsatu behar duzu. Ze multzoan dago? Honetan. Eta azkeneko aldia karta berdina pentsatu behar duzu. A ver, hau ez da, hau ez da, hau ez da, da hau. Bai. Kaixo, nila nire naiz eta gaur txanpon magikoaren trukoa egingo dizuet. Hemen txanpon bat daukat eta eskua traspasatuko dit. Ibili dago eta min bat. Kaixo, ni Alex naiz eta karta magikoak trukoa egingo dizuet. Bolondres bat behar dut. Zuk. Orain hartu behar duzu karta bat. Ikusi eta erakutsi publikoa da. Orain sartu hemen. Eta zure karta dela. Bai. Kaixo, ni nahi naiz eta gaur boltsa magikoaren trukoa egingo dizuet. Bolondres bat. Zuk. Orain luma boltsan sartu. Orain boltsan astinduko dut. Probatu dagoen ala ez. Ez dago. Dagia ez dago. Orain berriro astinduko dut. Sartu eskua berriro. Hemen dago luma.